Dakigunez, Santo Tomas eta Eguberri jaiak gainean ditugu. Hori dela eta, ertzaintzatik herritarrei kontu handiz eta joka dezaten eskatzen dizuegu. Egun hauetan gertatzen diren ebasketak eta lapurretak eragozteko helburuarekin. Dakigunez, egunotan, jende asko pilatzen da, jaieremuetan, azokatan, baita ere taberna eta jatetxeetan eta lako lekuetan. Beraz, ebasketak eta lapurretak eragozteko ondoko gomendioak luzatzen dizkizuegu. Gauz pertsonalak, barruko poltsikoetan eta poltsetan ondo gorde, eta ez utzi agerian mahai gainean eta lako lekuetan. Bestalde, poltsa beti ondoan eduki eta gorputzera erantzita eraman, indarrez tira egiten badigute lapurreta saihesteko. Kontuan eduki ere eramaten ditugun urrezko lepoukekin eta bestelako bitxiekin. Kutxazain automatiko batetik dirura ateratzerakoan, norbait gertu badago, gorputzarekin oztopatu klabea sartzeko garaian, eta gorde dirua kutxatik atera bezein pronto. Jende asko bilatzen den guneetan, ez fidatu jarrera susmagarria duen baten bat gerturatzen bazaigu. Eta batez ere, ez aldendu lagun taldetik. Leku bakarti edo argi gutxi duen lekuetara ez joan, babes gutxiko egoerak saihesteko. Bukatzeko, beste neurri batzuk ere kontutan hartu behar ditugu. Etxetako segurtasuna adibidez, ez dugu ahaztu behar egun hauetan. Batez ere baserri, etxe bakarretan, be edo lehenengo soleiretako etxe bizitzetan, ateak eta leioak ondo itxi, eta kanpora egun batzu bagoaz, ez komentatu ez ezagunekin eta ez publikatu sare sozialetan. Bukatzeko, gogoratu arazi nahi dizuegu, zeozer gertatuko balitz, deitu lehenbailehen 112 telefonora, alden informazio guztia emanez. Mila esker eta jai zoriontsuak izan.